Kaixo, Jokin naiz, kimikako zientziatan graduatu nintzen Donostiako fakultatean eta duela urte bat nire doktoretzarekin hasi nintzen CFM zentruan, polimero eta materia biguinaren taldean. Laborategi hauetan, material berriak sintetizatzen ditugu. Ze material? Material polimerikoak. Behin hauek lortu ditugula, atzean ikusten duzuen ekipamenduarekin, beraien ezaugarriak aztertzen ditugu, gero beraiekin lan gehiago egiteko. Polimeroak txikiagoak diren eta beraien artean loturako balenteak osatzen dituzten subunitatez sortutako kateak dira, makromolekulak. Demagun, klip hau monomero bat dela. Klip hau beste hainbat klipekin elkartzen badugu, ikusten duzuen bezala, kate bat osatzen dugu. Kasu honetan, klipez osatutako kate bat, poliklip bat. Egunerokotasunean denok topa dezakegun polimero bat, poliespana da. Poliespana paretetan isolatzaile termiko bezala edota ontziak egiteko erabiltzen den polimero bat da. Gaur, poliespana aukeratu dut zueri esperimentu txiki bat erakusteko. Hasteko, ikus dezakezue, hemen ontzitxo batean poliespan zatitxo bat sartu dudala. Gure esperimentuarekin hasteko, hau disolbatzen saiatuko naiz. Eta horretarako, ura erabiliko dut. Ikus dezakezuen bezala, naiz eta pixkat irabiatzen dudan, polimeroa ez da disolbatzen. Horregatik, beste irtenbide bat bilatu beharko diogu. Kasu honetan, beste poliespan zatitxo bat hartuko dut, eta hau, laborategian oso ohikoa den disolbatzaile organiko batekin disolbatzen saiatuko naiz. Tetrahidroforanoa edo THF-a. Kasu honetan, desberdintasuna oso agerikoa da, ez? Disolbatzailea bota eta bezain pronto gure polimeroa azkar disolbatu da. Zergatik nahi dugu gure polimeroa disolbatu? Lehenik eta behin, disoluzioan gaudenean erreakzioak egitea asko errazagoa delako eta oso komenigarria delako lanean ari garen bitartean. Eta bestetik, behin gure polimeroa modifikatu dugunean, hau lantzeko edo honen ezaugarriak aztertzeko makinariak gure lagina modu likidoan egotea eskatzen digu. Orain, aipatu bezala, demagun gure polimeroa modifikatu edo nahi egin genizkion erreakzioak egin dizkiogula. Gure polimeroa berriro berreskuratu nahi badugu, prezipitazioa deitzen den teknika bat erabiliko dugu. Hortarako beharrezkoa da disolbatzaile bat bilatzea, non eta gure polimeroa ez den hor disolbatzen. Lehen ikusi dugun bezala, gure polimeroak eta urak ez zuten erlazio oso ona. Beraz, gure polimeroa disolbatuta, uraren gainera isuriko dugu poliki-poliki. Ikusi duzuen bezala, gure polimeroa prezipitatzea lortu dugu. Modu honetan, irabiagailua gelditu, eta hementxe daukagula ikus dezakezue. Orain, bere zetasunak kentzeko, labe batean sartu beharko genuke temperaturarekin edo hutseko presioan, eta bukatzeko, ontzitxo batean sartu eta gorde. Honako hau, gure laborategian egiten ditugun hainbat esperimentu eta prozeduren adibide bat besterik ez da izan. Horregatik, ikertzera eta hemen zuzenean guri galderak egitera animatzen zaituztet. Gero arte!